jason, nire lehena, eta nire azkena. Inude, non dago nire zenara? Kreonteren alabarekin. Kreonterekin esan duzu? Kreonteren alabarekin. Kreonteren alabarekin. Bai, zergatik ez? Kreonteren alabarekin dago. Berak, boterea baitauka eta eren gainean. Eta bere aita, eskubidea eman diezagute Korinton bizitzeko edo atzerrira bidai. Tekena da, oraintxe bertan jason. Haren belaun leunak bezarkatzen egotea. Erreguka, nire alde eta bere zeme maiteen alde. Zer ari zara Inude? Negarrez, alabarrez. Andrea, ni zaharragoa naiz nire barreak eta nire negarrak baino. Nola moldatzen zara, zure zondakinetan bizitzeko, aztetako mamure zinguratuta. Inude, ekarri da zuztiruna. Hau ez da Medea. Jason. Eta hotz hori? Mene nau inor maite. Heriotzak eraman nazala. 3 aldiz. 5 gau, Jason. 5 gau. Zure berriak ingan. Enaguzu bilak. Ez zure ahotzarekin. Ez esklabo baten ahotzarekin. Ez eskuekin. Ez begiradarekin. Zer nahi duzu? Hil. Askotan entzun dut hori. Gorputza, ez da zer zuretzat. Noiz Nire odola da nahi duzu, Jason. Noiz hasi zen hau, Jason. Emakumea. Zer izan zinen nire aurretik? Medea. Anai bat zor didazu, Jason. Anai bat zor didazu, Jason. Bi seme eman dizkizu. Anai baten bat. Zuk niri? Maite dituzu zure semeak. Nahi dituzu zurekin eraman zure semeak. Eraman itzazu. Zer eduki dezaketik zure esklaboa izan da. Zure anaz, zozen, eta baita nigandik atera den guztia. Zuretzat hil dut, eta zuretzat egin ditut umea. Ni zure txakura, zure puta. Ni.
zure txakurra, zure puta. Ni, ospera gidatu zaituen, eskaileraren maila bat naiz. Zure borotzek igurtzia, zure etxaien odola. Eta zure garaipena ospatzeko nire herri traidorearen kontra. Nahi bazenu, herriaren esteekin koroa bat txirikordatu, zure lokien inguruan. Harritzazu, zureak dira. Nire ondasunak, zarrazkituen irudiak, torturatuen garrasiak nire jabetza. Kolki da, nire aberria utzi nuenetik, hor nadi, zure arrastuari segika. Nire lehenuki den odola, odoldutako arrastuari. Brillatu nahian, nire aberri berria. Traizioa. Itxututa ibili naiz irudiekiko, entzungor egin diet garrasiei. Eta zuk, urratu duzun arte, batzen gintuen sarea, bion plazerrarekin eundua, gure bizilekoa zena, orain, nire erbestea. Sare begi horien artean, galduta sentitzen. Nire Espainetan, zure musuen errautsa. Hortzartean, gure urteen ondara. Nire azalean, nire izerdia baino ez. Zure arnasa, goe arrotz baten kiratxa. Gizonezko batek emazte akabatzen du agur opari gisa. Nire hiotzak, gorputz bakarra du, zurea. Zu nire senara baldin bazara. Ni zure emaztea naiz oraindik. Albanu, errotik aterako nizuke zure puta hori. Oskara. Harekin traizionatu baino duzu. Dizunkeria edatu. Eskertzen dizu traizioa. Itzuli dizkidazu ikusitan eukana berriro ikusteko. Irudia jaso. Zerorrek pintatuak nire kolkidaren gainean. Zure soldaduen botekin. Tabelariak ere, itzuli dizkidazu. Zule musika entzuteko. Gorpu. Eta ezurren gainean jo zenuena. Nire herri hilobien gainean. Troparen eskuekin. Eta nireekin. Ni. Zure txakurra izan baitintzen. Zure puta! Eta nire anaia jason. Eta nire anaia jason. Eta nire anaia jaso. Nire anaia jason. Nire anaia jason. Nire anaia jaso. Nik bultzatu nuen zure etxaien gana. Txikituta dago orain. Arrebaren nire esku hauekin. Triskilduta. Zuk ies egin zenezan. Gure aita galduaren ondotik. Nire eta haren aitaren ondotik. Maite dituzu
zure semea. Anai bat zor didazu jaso. Anai bat zor didazu jaso. Anai bat zor didazu jaso. Samurtasunez begiratzen diozuenean zuen aitari. Zein duzuen maiteago? Txakurrarra, ala txakurremea. Eta zuen aitaren txakurreme berria, maitea duzuen. Eta honen aita, txakurren erregea dena. Litekeena da, hemen Korinton, haren askan aurkitzea zuen lekua. Tori Jason eman zenidana, zure esperma traidorearen fruituak, eta sartu izkiozu zure putari erraietan. Txinezko noparia da, zuretzat eta zure brutalentzat. Eta orain, zoazte biok aitarekin, hain maiteak zaituzte. Hain maitea. Ostiko gabota zuen ama barbaroa. Ostoko zelakoan zuen goraldean. Ezak duzu esen nahi erregaren maia. Ni zuen esnebea izan nintzen. Eta orain, zer nahi duzuen? Zuen alfombra izatea? Ez dizuet ikusten begietan. Sabela zetuek oiduten post distiranik. Zergatik segitzen duzue oraindik, zuen ama barbaroari lotuak. Zer dela eta zuen txabidea, izan denari haina txikia. Aktoreak zarete, traizioaren semeak. Hiltzatu zuen hortzak, nire bihotzean, eta zoazte biok aitarekin. Alaxe egin baitzuen berak zuen aurretik. Utxizkidazu unea, Jason. Beste egun batera. Ta gero alde egingo du nire basamurtura. Anai bat zor didazu jaso. Anai bat zor didazu Jason. Anai bat zor didazu, jaso. Ezin dut luzaroan gorrotatu. Zuk maite duzuna. Maitasuna joan etorrian dabi. Enintzen zentzuna izan hori aztuta. Gogotorik ez gurean. Tori Jason, hartzazu nire eskonde antzia. Eta egiozu esteio paria. Zure emazte gaiari. Zure emazte gaia. Justa egiten zaititz horien nire ahoan entzutea. Berak zure gorputza besarkatuko. Negar egingo du zure lepoan. Batzuek
zuetan intzirika. Sukaran etxetan. Maitasun jantzi honek. Nire larrua zan lapurtua dena. Kolkitako urreak brotatua. Eta gurasoen. Anaiarren. Eta semea alaben odolez tindatua. Apain bezala zure kutxun berria esteia parian. Nire larrua zala balitz bezala. Horrela gertu egon mona izugandik. Gertu. Zure maitasunetik. Eta oso ondo nigandik. Eta orain, zoa zure ezkontza berira jaso. Sugarretan jarri nahi dut Andre Gaia, aztei egunean. Begira, zuen ama ikuskizun ederra eskainiko dizue. Ikusi nahi duzue. Nola erretzen den Andre Gai berria? Ama barbararen ezkontjantziak, boteria dauka. Arrotz baten larrua zala ikutu orduko, bertan hiltzeko. Zauriek eta orbainek, buzoiuna sortzen dute. Eta sua dario nire bihotzari. Errautxe zantzari. Andre Gaia gaztea da. Nola tenkatzen den haren azal leuna. Ezaginak, zerbitzik, zimurtu ez dutena. Haren gorputzaren gainean. Idazten ari naiz, nire ikuskizu. Zuen barreak entzun nahi ditut. Andre Gaia, garrasika hasitakoan. Gauerdia baino lehen erreko da zu bizian. Nire guzkia Korinto gainetik altxatuko da. Barrez ikusi nahi zaituzte altxatzen denean. Semeekin konpartitu nire poza. Orain, senar Gaia esteigan beran sartzen ari da. Orain, Andre Gaiaren oinetara jarri du. Ama barbaroaren soinekoa. Nire esteio oparia. Nire otzantasunaren zerdia plaitua. Orain, puta, arro dabil ispiluaren aurrean. Orain, kolkidako urreak, boruak itxi dizkio, eta izto baso bat ere intuaren aragian. Ama barbararen ezkontjantzia. Bere ezkontza propio ospatzen ari da. Jason, zure Andre Gai Virginiarekin. Lehen gaua nirea da. Azkena da. Azkena da eta. Azkena da eta. Orain garrasik ari da. Ez
ikusten aldituzue haren oihuak. Kolkidak ere, garrasi egiten zuen. Zuek, nire raietan zeundeten garaian. Eta garrasikaz egitzen du oraindik. Entzuten dituzue haren oihuak! Andrega jasugarretan dago. Egizue bare. Barrez ikusi nahi zaituzte. Nire ikuskizuna komedia bat da. Egizue bare. Malkoak. Andrega jarentzat. Ire traidore txikiak. Zuen negarra ez da alferrekoa izan. Jauzi nahi zaituzten nire bihotzetik. Nire bihotzaren haragia. Nire oroimena. Nire maiteo. Zuri da zure. Zuen, nire odola zuen zainetatik. Itzuli nire zabenari zuen erraiak. Gaur, ordainketa eguna da jason. Gaur, zure medea maiteak zorrak kitatuko ditu. Berritzat hartu nuena, nire erbestea da orain. Hautsi egin dut atzean utzi nuen guztiarekin. Zuen aberria, ez dadin bihurtu nire kontra. Nire izati arauekin. Jarraitu izan banu animalia izaten beste garai batean bezala. Gizon batek bihurtu baino lehen emakume. Medea, barbaroa. Orain, adarikatua. Nire eskon barbaro. Nire esku gizati arauekin. Hautsi nahi dut gizadia. Gizadia. Eta erdiguneko hutsunean bizi. Ni, ez emakumezko, ez gizon. Zer dira garrasi horiek? Txarragoa da zahardatea, heriotza baino. Kapaz
altzineten, eriotza oparitu dizuen eskuari musu emateko. Ezagutuko bazenute bizia. Hori zen Korinto. Zein zarete zuek? Nork antzi zaituzte nire seme gorputzen. Ze animalia ezkutatzen da zuen begietan. Hildakoaren plantak egiten dituzuen. Diozue ziria sartuko zuen amari. Aktoreak zarete. Gezurtiak. Eta traidoreak. Bizileku egokia. Txakurrentzat. Arratoientzat. Sukeentzat. Denak uluka. Tekiagarka. Zaunkaka. Ondo entzuten ari naiz! Ni jakintxua naiz. Bebea naiz. Ni. Odorik gabe gelditu altzarete. Orain, bare dago, dena. Kolkidaren oiuak ere isildu dira. Eta kitxo. Hauxe da dena. Inude, zagutzen alduzu, gizon hori.
Nahi aldu zuen nitaz hitz egitea. Ni? Nor naiz ni? Nortaz hitz egiten duten nitaz ari direnean. Nor naiz ni? Kakatzirinen euria azpian, lokatzetan blai. Edo bestela zer? Bandera bat. Biltzar odoldu bat, leiotik zintzilik. Ezean kulunka, haizearen menpe. Ni? Gizon ondakina. Ni? Emakume ondakina. Topikoa topikoaren gainean. Nire aitona hartaburu xabal ezatzen behozian. Nire itxasbidaia. Nire konkista. Nire kolonizazioa txabona auzoetan barna. Nire eriotza. Kakaziri nire uriak azpiratua lokatzetan plani. Aingura da azkenengo zilborrestea. Zaude kafe bat hartzen, eta poema bat improvisatzeko eskatu dizu. Kostaldearen oroimena, zerumugan barreiatua. Hegaztiak betirako agurra dira, itsasorako itzulera. Zuhaitz erauzia. Sugea. Goldatzen ari da itxaso meharra. Ni, eta nien ezen beste horren artean. Untziaren kruskoa. Eskerrik asko. Itxasoa da, marinelaren maite gutuna.
zenez, hildakoak daude. Zutik, ondoan. Igerigari tentetuak. Ezurrak ondoratu bitartean, arrainak ernaltzari emanak daude, haien saietsustuetan. Maskorrak itxatxita, garezurraren gainaldean. Egarria, sua da, besterik ez. Ura esaten zaio, azal erretzen duenari. Goseak murtsikatzen ditu, masaia. Gatzak berriz, Espainia. Zonkeria, kilikatzen du aragi bakartia. Gizona rapatzen duena. Emakumezkoen beroa, lelo izarra. Izarrak, zantzu, hotzak, zerua, begirale, izoztua. Edo lehoreratzez zoritxarrekoa. Itxasoaren kontra, garagardo laten klaskada, gizonezko bizitzaren lekukoa, tanke batalla baten oroimena. Nire bilaldia, txabola auzoetan barna. Ni, hondakin, eta zabor artean. Eraikin berriak sortzen ari dira. Larrua jotzeko ziega, berokuntza zentralez hornitua. Telebistatik munduaren gonbitoak iristen dira gelara. Diru gozea programatuta dago zirrikitu guztietan. Edukiontziak kanposantu bihurtuta. Siluetak hondakinen artean. Hormigoiaren indigena. Zombien desfilea. Denak publizitate iragarkiek zulatuak.
atzo goizean modan zeuden uniformeetan. Gaurko gazteria. Mamu hutsak. Biharko gerran hilko direnek ekarriak. Hemendik aurrerakoa, bombek eraikiko dute. Proteinen eta latorriaren arteko ernaltze zora. Ume, zaborrezko paisaiak marrazten dituzte. Emakumezkoa da, itxaropen izpi bakar. Izterren artean, heriotzak, itxaropen bat dauka. Edo Jugoslaviako ametsa, iesi doana estatua txikituen artetik. Hondamendia arrotzaren erdian. Ama. Atxo, bizkarria hartuta bizkarrean. Armadura erdoiduan, korrika bizian doa. Etorkizuna. Aktore andana bat pasatu da, martxaren konpasean. Ez duzue ikusten, arriskutsuak direla. Aktoreak dira. Hanketan, zakur bana. Itxezko lokatzo dario, nire gorputza abandonatuari. Jaberik ez duenari. Nola irten. Nire ametsen sastraka honetatik behin eta berriro isten bada nire inguruan. Isilik, azten doa, Shakespearen zati bat.
Shakespeare? Yes, son. I want to kill you. Mother? Bakterioen paradisuan, zerua eskularru bat da, eta izan dabil, arkitektura arrotzeko odeien mozorrotuta. Atzeden aldea, Joio! Arbolai hartuaren ondoan, hildakoen erizaina. Nire atzamarrak jolasean, bajina barruan, gauean. Hiriaren eta mendiaren artean gu, abian. Nola hiltzen diren eulia. Mantxo, mantxo. Olaxe boten zen denon, erromaurrean, estazioan, autoa iritsi zen arte. Ondarrez beteta zuela granajea. Kutxo bat zegoen errepidean. Autoak eztanda egin zuenean. Ostia! Autobus bidaia egun sentian. Ezker eskui, erizainak, kea dario lagun azpitik. Eguzkiak, bere errautza zabaltzen zuen nire larrua zal. Osoan. Bidaian zehar, entzun genuen pantailaren urratua, eta irudiak ikusi genituen talkan, ikerren kontra. Basoak, zutan zeuden isman koloren. Baina bidaiak, ez zuen ermugari, no parking. Ne? Bide gurutxe batean. Polifen, begi bakar, trafikoa zuzendu. Gure portua, zinema bat zen. Ia. Izarra, norgeiago. Denak pantailan
Zenan agertzen zen mugizkardo hito beharra. Ego haizea, kakteen zaharrekin jolazen. Edo lehorrerat zorutxan. Lako eltzak. Zingiran izatuta ez honen antzera. Hitxaien uniformea jantzirik zutela. Do you remember? Do you? No, I don't. Baten gainean. Eta hangoian. Irrikaz espero genuen hegazkina. Pentsatu gabe jakin nuen. Makina hurra zela, gure amonentzat, Jainkoa. Jainkoa! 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 Berekin eraman zituen lautradako iliotza. Eta tiroek. Eztanda egin zuten. Nire ihesaldiaren erdian. Sentitu nuen. Nire odora. Nola ateratzen zen. Nire zainetatik. Nire gorputza nola bihurtzen zen nire ihesaldiaren erdian. Nire bizkarraldia, txerria, gainerakoa, poesia da.
Nor dauzka hortzobeak. Odorak edo harriak. Hildako arrainak diztiratxu dokatzen. Galleta kaxak. Kaka mordoa! Kontudeia! Zigarrokinak! Kompresa! Hautxiak! Kolekirako emakume. Adora. Baina argi bidi, bai. Bai. Alun azkarri hori. Izona, nirea da. Joitak larrua. Atorona maitea. Ah. Ardo sekazke zurra txikitzen dion arte. Itxasontzi, zuntzidua, zuaitzetik!
Metroan eserita daude. Listu eta egunkari aurpegia. Zakripi justuak galtzetan bat. Begiak tinko, haragi makillakoan. Urak ustutzeko erretena. 3 asteko soldataren truke. Makillajeak raskatzen den arte. Haren emazteek bero gordetzen dute. Jana. Izarak zabaltzen dituzte. Lehioan. Gombitoa. Garbitzen diote. Jaiegunetako trajeari. Umeak botatzen dituzte. Izurbidetik. Bultzaka. Zizareen erasoaren kontra. Patxarra merkea da! Umeek pixe egiten dute botila ustuetan. Ametxetan, Goito ikaragarri bat txika. Emakumeak. Odolez dikituta. gorpuen biltegietan, hildakoek ez dute leiotik begiratzen. Zirkin arrastoik ez komuna. Lur zikina besterik ez dira. Bizirik iraun duten kakaztua. Batzuk, urkatuak zeuden. Argizu toinetatik zintzirik. Gaina kanpoan zutera. Sabel gainean kartel bat. Oldarra naiz. Eta atzealdean, Medea. Anaia triskilatua besoetan. Medea. Pozoi guztien berri dakiena.